Euskal ikasleariari eta zorionak bereziki Arabako ikasleariari. Gaurkoan greba erabatu eta hezkuntza sistema propio baten alde kaleak hartu izanagatik. Egunen gotetasunean berretak piztu eta zaretu. Hezkuntza sistema hauei arrakalak sortu eta zabaltzea. Borroka txikien ikartez lortuko baititu gugaraizan handiak, eta horretan jarraituko dugu, gure ikintzaren propioa eraikitzen bidean aurrera pausoak ematen. Eta lanean jarraizkoa dagozu. Beraz, izan daitezen indarra eta eman jazta jogun gure eskuntzari. Gure ikasle